Egunon guztioi, azken egunotan ordezkari politiko asko entzun ditugu EH Bilduko udali buruz hitz egiten. Ezkertzen dugu interesa, baita herritarren zerbitzura, konpromiso osoz eta gertutasunetik egiten dugun udalen lana aitortza ere. Eta hain zuzen ere, gertutasun horretatik abiatuz, kontziente gara gure auzokideen kezka nagusienetako bat dela etxebizitzarena. Horregatik, Ezker Subiranista erabat konpromituta dago etxebizitza larrialdiari aurre egiteko. Sinisten dugulako Euskal Herrian etxebizitza eskubidea bermatzea posible dela. Badakigu, udalok behar baino baliabide gutxiago ditugula. Urte asko daramatzagu azpifinantzaketa hau saratzen. Eta guzti honek eragina dauka udalengan, herritarrengatik gertuen ditugun erakundeetan. Agerraldi hau aprobetxatu nahi dugu, zerbitzu publikoak mantendu eta zabaltzeko behar bezain besteko baliabideak eskatzeko. Hala eta guztiz ere, gure esku dagoen guztia, egiten ari gara eta egiten jarraituko dugu. 1000 zinegotzi baino gehiago dihardugu erantzukizunez lanean. Ezinbestekoa da kudeatzen jakitea, ondo kudeatzen jakitea. Eta horretan ari gara, konfiantza sortzeko eta baliabide publikoen erabilera egoki bat bermatzeko. Gaur, gure konpromisoa berresten dugu agintaldi honen azken urte hau baliatzeko. Demora ahalik eta hobekien aprobetxatuko dugu. Hauteskundeak edota alderdikeriekin despistatu gabe. Etxebizitza arloan gehiago eta hobeto aritzeko. Baina horretarako ezinbestekoa da, egunero udalean lanean dihardugunekiko errespetu instituzionala. Horregatik gaur, mezu bat zabaldu nahi dugu Euskal Herriko lehen indar municipalista gisa. Konpromisoa, erakundeen arteko lankidetza eta erantzunkizun partekatua. Etxebizitza larrialdiari aurre egiteko ezinbestekoa da erakundeen arteko elkarlana. EH Bilduk posible 30 plana aurkeztu du, datozen 10 urte hauetan etxebizitza larrialdiari aurre egiteko programa errealista eta ambizioso bat. Eta hor, udalok zeresan handia daukagu. Etxebizitza ez da negozio bat, etxebizitza eskubide bat da. Gure udalak aitzindariak dira, eremu tentsionatuak sustatzen, etxebizitza hutsak mobilizatzen, pisu turistikoak arautzen, guretzako lehentasuna duelako gure herrietan bizi ahal izatea. Ezin dena da onartu gazteak emantzipatu ezinik dauden bitartean, etxe hutsak edota turismola soilik bideraturiko etxeak izatea. Etxebizitzak ezin du luxua izan. Etxebizitza publikoarekin daukagun konpromisoa berretsi nahi dugu gaurkoan. EH Bildu gobernatutako udal askok eskaini dute dagoeneko lurra sustapen publikoko etxeak eraikitzen. Eta horretan jarraituko dugu. Honekin batera, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu, gizarte behar honi erantzuteko neurri aktiboak hartu ditzala. Horien artean lurralde plan sektoriala. Etxebizitza larrialdia konpontzeko beharrezkoak direlako plangintza, inbertsioa eta nola ez borondate politikoa. Zailtasunak zailtasun, guk erabateko konpromesua adierazten dugu. Gure esku dagoen guztia egingo dugu etxebizitzaren eskubidea bermatzeko. Duintasunez bizitzea privilegio bat ez, baizik eta guztiontzat bermatutako eskubide bat izango den herri eta hirietan sinisten dugulako. Eskerrik asko.